Kaixo guztioi, bideo honetan jarraituko dugu logaritmoen ariketekin. Hau bezalako ariketak ebatziko ditugu, goratzen ditugu dauzkagun propitateak, eta kontuan hartu behar duguna izango da hurrengoa. Guk zehatzen ginen egiten da hemen dagoen zenbakia eta hemen dagoen zenbakia berdina izatea. Horretarako batzuetan erabiltzen genuen propitate hau berretzaileak kanpora ateratzeko. Zer gertatzen da horrelakoetan, zatiketa, hau bezalako zatiketak ditugunean, normalean bat goian agertzen denean. Erabili dezakegu berreketak daukaten propitate bat. Eta goratzen badugu, nik badaukat hemen bat, bi ber bi, hau honen berdina da, bi ber minus bi. Hau da, igotzen dudanean, hau, emetik betik gora, goiko pisura, berretzailea zein aldatzen da. Beste adibide jarriko dizuet, nik badaukat bat, zati, iru, ber, lau, hau da honen berdina, iru, ber, minus lau. Zer gertatzen da behan zeinu negatiboa badaukago, imaginatu. Bi, ber, minus bost. Gora igotzerakoan, nola zeinua aldatzen den, positibo bezala gertuko da zen. Behin hau gogoan daukagunean, egin dezakegu hurrengo ariketa. Egingo dugun lehenengo pausa izango da, idatzi, logaritmo bi oinarrian dagoenean, eta aurrekoa salduta, hau gora eramango dugu, zatiketa kentzeko horrela, geratzen zaigu hor, berdin-berdina dago idatzita, eta zer da lortu duguna. Lortu duguna izan da, orain, zatiketa izan beharrean kasuetan bezala, daukagu berretzaile bat. Eta berretzaileekin zeran joko elastu dezakegun, badakigu ze bideo honetan, aurreko bideoan baita ere saldu genuen, berretzaileak, hau bezalako berretzaileak, kanpora atera ditugu. Beraz, horrela geratuko zen, minus bi hori kanpora ateratzen dugu, biderketa bezala, jarriko dut parentesiekin argi izateko, minus bi bider, logaritmo, oinarrian bi, eta orain bi bakarri geratzen zaigu, zergaitik. Geratzen den gauza bakarra izango da, hemen daukagun bi hori. Horretaz aparte zer lortu dugu. Gure lehenengo, jarriko dugu goratzeko, hemen erabili dugula bigarren pausua, eta hemen kasu honetan erabiliko dugu lehenengo pausua. Zergaitik erabiliko dugu lehenengo pausua? Lehenengo probitatea parkatu. Zergaitik, lortu dugulako gure helburua, eta gure helburua normal izaten da, oinarrian eta argumentuan zenbaki berdin izatea. Hori lortzen dugunean, esan dezakegu hau balio duela bat. Beraz, geratzen zaiguna izango da minus bi bider bat. Hau da, minus bi. Eta hau da, logaritmo honen emaitza. Egingo dugu orain beste bat, baina ja, pizkatzaiago zergaitik, iratziko dugu horrela. Logaritmo oinarrian iru, eta hemen bat zati 81 adibidez. Normalen logaritmoak hasieran batez ere jartzen dituztenean izaten dira errezak lortzeko. Zergaitik, horrek esan nahi du 81 nolabait idatzi dezakedala iruren berretzailea bezala. Eta pizkat pentsatzen baduzue, 81 horrela jatziko dut. Logaritmo iru, eta zelan jarri dezaket 81 iruren berretzailea bezala. Iru bider iru dira bederatzi, iru bider iru hogeita zazpi, eta iru bider iru, hau da, lau aldiz, eta lortzen dugu 81. Normalean errezak izaten dira, Eta ezin badugu hau egin, neko ataskatuko ginateke, beraz, ez gara gehiagiliatuko. Orain egiten dugu aurrekoan bezala, zatiketa hori kentzeko, berretzailea gora pasatuko dugu horrela. Iru ber minus lau. Behin hau daukagunean, berretzailea kanpora aterako dugu gure bigarren propietatea erabiliz, bigarren propietatea erabiliz kanpora aterako dugu, bigarren propietatea orain erabiliko dugu. Horrela, bigarren propietatea hemen berdintza honetan ari gara erabiltzen, zergaitik geratuko zaigulako minus lau, parentesi barruan, bider, logaritmo, iru eta argumentuan iru. Eta gure lehenengo propietatea erabiliz, badakigu, hemen utzi duguna, hain zuzen ere oinarria eta argumentu berdineko logaritmoa, bat balio duela. Hortaz, ja lortu dugu, minus lau, bider bat, berdin, minus lau. Eta hau izango zen gure logaritmoaren emaitza jarriko dugu berdez, jarraitzeko kolore berdinekin, ederto. Figatzen bazarete, zatiketa bezalako hauetan, baina zatiketa hauetan ohartu goian bat daukagula, ze bestela beste metodo bat erabili beharko genuke, baina kasu honetan bat daukagunean goian, bekoa idazten dugu oinarriaren berreketa bat bezala, gero gora eramaten dugu berretzaileari negatiboa jartzen, gero berretzailea ateratzen dugu, propietateak erabiliz, eta azkenik lehenengo propietatea erabiliz, horrela geratzen zaigu.